Kaixo, nire izena Miriam da. Nire ahotsa erabil dezakezu bideo korporatiboetan edo museoetako eta bisita turistikoetako audiogidetan. Horrez gain, dokumental edo audiodeskribapenetan ahots narratzaile gisa ere erabil dezakezu. Eskerrik asko zure arretagatik. Lamia mahaitik altxatzen da. Lukas eta Pedro txundituta daude elkarri begira. Neska zerbitzari batekin gurutzatzen da. Erretilutik kopa bat hartuz. Zurrupada bat ematen dio eta oinez jarraitzen du pauso arinean. Komunean, Karlotak eskuak konketaren gainean jartzen ditu. Atea ireki egiten da. Lamia haserre sartuz. Karlotak bere ilea txukundu eta begikeinua egiten dio. Dominikek telefonoa hartzen du. Amelik eskegi. Dominikek harriturik begiratzen dio entzungailuari. Begirada behera eramanez. Telefono gida baten gainean kaxa erdoildu bat dago. Hau hartzen du eta harretaz begiratzen dio. Ameli urrunetik begira dago. Dominikek kutxa astindu eta ireki egiten du, harrituta bere ingurura begiratuz. Amelik begira jarraitzen du. Kutxak zuri beltzeko argazki bat eta antzinako jostailu txikiak ditu barne. Dominikek horietako bat hartu eta zotinka hasten da. Mateo uniforme militarrarekin bere etxeko portxera hurbildu eta gurasoak lorategian zain dituela ikusten du. Ongi etorria ematen dion pankarta batekin. Aitak musikaren erritmora dantzatzen du. Pankarta askatu eta besoak zabaltzen ditu harrera egiteko. Mateok mahai gainean uzten du petatea eta ama bezarkatzen du aita baino lehenago. Pisu bat beherago Jimena dago. Korridore batetik liburu bat irakurtzen dabilena. Harrituta giratzen du burua, izututa liburua askatzen du. Zaldiak Jimena bere muturrarekin hartu eta bizkarrera igotzen du. Lantzaz beteriko korridore bat zeharkatzen dute. Jarraian, gortina bat suntzituz. Bi aizkora ziztu bizian irteten dira atean dagoen soldadu batengana. Zurean hiltzatzen dira, justu gainean.